Ikastola aldizkariak 31 urte daramatza gure artean. 100 erreportai, elkarrizketa eta albiste. Letraz letra, hitzez hitz, ikastolez, pedagogiaz, hezkuntzaz hitz eginez. 249 zenbaki ilusioz sortuak. Ikastolen mugimendua eta komunitatea Euskal Herri osora zabaltzeko asmoz. Eta orain zer? Aldatzeko unea da. 250 zenbakia eraberritua dator. Azalean, diseinu freskoa. Paper berziklatu eta ekologikoan inprimatua. Eta tamaina txikiago batekin, irakurtzeko eta maneiatzeko erosoagoa. Mamian, atal berriak. Aria, solasean, sakonean, liluratura, soslaia, ikastolak. Ilustrazio paregabeak. Eta aldizkaria zarago doazen edukiak. Ikusi nahi? Badator ikastola aldizkari berritua. Urrian ikastoletan.